sustraia saioa hasteko Larresne lankidetza proiektua aurkeztuko dizuegu. Larreetan aske bazkatzen duten ardi eta behien esnea egiaztatzean datza. Jarraian, Euskal Gaztandegiek munduko gazta lehiaketan izan duten arrakastaren berri emango dizuegu. Ondoren, Jon ezagutuko dugu. Bere aitarekin batera, Piriniar arrazako behi hazienda bat gobernatzen du, eta txoratzen duen lanbidetik bizi nahi du. Maderaz Torrezar lantegian amaituko dugu. Berritzearen eta egokitzearen alde egin du, eta Gotzon eta Jon Mikel enpresako 4. belaunaldia dira. Larresne proiektua Eusko Jaurlaritzak eta Europak elkarrekin finantzatzen dute. Kontrol tresna digital bat testatzeko proiektu eredua da larreko behien esnea egiaztatzea xede duena. Gorkak proiektukideak hartu ditu behi alden. Kerixarako eta Idiazabal jatorri izeneko Felix, Inogandoko Carlota eta Neikerreko Nerea solasean aritu dira Larresne proiektuari buruz. Kerixararen ekarpenaz eta Idiazabal jatorri izenaz hitz egin digu Felixek. Kerixara Otxandio eta Oleta arteko baserri bat da, 200 ardi inguruko hartalde batekin, eta geure esne guztia transformatzen dugu Idiazabal gazta egiten. Eta kasu honetan, proiektu honetan hitz egiten ari gara digitalizazio guri buruz, teknologia berriak eta garrantzitsuago dena. Guzti horren aplikazioa ganaderitzara eta bereziki gure kasuan hartzantzara. Proiektu honen bitartez, ikusi nahi dugu ea teknologia honek balio duen gure hartaldeen konportamentua baloratzeko eta ziurtatzeko, eta bereziki demostratzeko gure ardiak larratzen ari direla eta larratuta daudenean belarra jaten ari direla. Hartzai egin beharrek deituta, Felixek alde egin du, eta taldeak ganadutegi erdi estentxibo hau ikusten jarraitu du. 1976an sortua, kooperatiba bilakatu zen 1982an. Gorkak deskribatu digu Txandakako hartzaintza birsortzailea praktikatzen duen etxaldea. Euskadiko behi ustiategirik handiena da, eta esnea kaikuri saltzen diote. Manejaten dugu hemen 310 hektaria, eta gure desberdintasun printzipala da egiten dugula pastoreoa, eta dekoguz 3 talde, produziñoko 3 talde, eta totalien 450 behi jazten ditugu egunero, 520 behi nagusi dekoguz, eta gero biga guztiak gurea diela, eta lan egiten dugu gure genetikan nahi dugulako eunekoen esnea abi proteinakin egiteko. Larreko behi esnearen agiri digitala bultzada handia izan daiteke produktuarentzat. Gure desberdintasunari zertifikazio bat emotea, eta Inogandoko koiarrak bebai lagunten digu behiaren osasuna, jakitea behia zenbat denpora kanpuen dauen, zenbat denpora bedarra jaten dauen, hori laguntzeko zertifikautzeko, eta bere osasuna bebai, eta bere eguneko reproduktiboa bebai, noiz zuza urtetan dan. Neiker eta Zehazki Nerea lekuan bertan lanean aritu da, lepokoen informazio guztia errealitatearekin bat datorrela egiaztatuz eta balioztatuz. Larresne proiektua kooperazioko proiektu bada, 2024an eman zutena, eta bertako kidea gara behialde, lider bezala, Kerixara, beste baserri bate bezala proiektuan parte hartzen duena, baita dago Inogando, dala Galiziako enpresa bat rumi dispositiboak dituena, eta erabaten edo bestean esaten digu animaliak zer egiten duten une oro, eta non dauden, GPS-a daukalako,
baita ere kide bezala dago EIT Food, zertifikazioan parte hartuko duena, eta Idiazabal gaztaren denominazioa baita ere zertifikatzaile bezala, eta azkenik Neiker gaude, eta Neikerrek egin dugu lana proiektuaren barruan izan da alde batetik, behietan balidatu rumi dispositiboak esaten duen animalien aktibitatea benetan horrela dela, edo zein neurritan zehaztasunez ematen duen aktibitate hori, ardietan berdina egin nahi da, eta horrez gain ari gara beste datu batzuk ere jasotzen, adibidez behialdeko behitaldean, ari gara jasotzen datuak, bai reprodukzioari edo ugalketari lotutakoak, bai izan daitezke erditzeak edo zuzeraldiak ondo detektatzen dituen edo zein puntutan detektatzen dituen jakiteko, eta baita ere osasun eta ongizateari buruzko informazioa. Carlotak Innogando aurkeztu digu. Lugoko enpresa honek teknologia lantzen du abeltzainek euren etxaldeetan erabildezaten. Innogando enpresa Lugon sortu zen 2008an. Abeltzaintzarako teknologia diseinatzen eta fabrikatzen dugu. Teknologia hau abeltzaintza estentxiborako pentsatuta dago, eta bi helburu ditu. Etxaldeen errentagarritasun handitzea eta aberen ongizatea hobetzea. Lepokoen teknologiak 3 atal ditu. GPS-a, eguzki plaka txikiak dituen autokargagailua eta interesgarriena, azelerometroa deritzona. Gailuan badago azelerometro bat, eta unean bertan esaten dizu aberea zertan ari den. Behien oinarrizko jarduerak 5 dira. Bazkatu, ibili, jan eta jolastu, hausnartu eta atseden hartu. GPS-a darama, eta 10 minututik 10 minutura esaten dizu aberean non dagoen. Eguzki panela ere badu. Autokargatu egiten da alegia. Beraz, ez du bateriarik behar. Aparatu hoiei buruzko informazio osoa hainbat gailutan jasotzen da. Iristen zaion informazioa bere telefonoan erakutsi digu Gorkak. Egunez egunekoan oso datu praktiko eta erabilgarriak dira. Normalean dana dia susa irten dien animaleak, bere aktibitatea handitu dalako, aplikazioa esaten da egon ditezkela susa abere korrek eta errebizioarako pasaten dira. Bebai gasoltasun edo aktibitatea bajaten badia bebai abisatzen dau. Taldea momentu horretan ze egiten dabiltzatea abere bakoitza, dekoz 5 estatu, deskantzetan, larrean jaten, ibiltzen, rumia, eta gero bebai jolastu edo jan egiten dauenean forma oso aktibo baten. Gero bebai deko mapa, GPS aplikazioa, basaten digu, kasunetan, abere bakoitza larrean dauela eta zer dabil egiten, eta hau laguntzen digu, gero datu guztia biltzerakoan eta analizi bat egin ondoren, zenba denpora berea kanpuan egon dien, zenba denpora larra jaten, edo larrean eta larra jaten, eta horren datu guztiarekin lortzen dugu zertifikazioa. Kerixararen eta behialderen bitartez, etxaldeak larreko behi eta ardien esnea digitalgi ziurtatzeko teknologia probatzen ari dira. Etxalde estentxiboetan eta erdi estentxiboetan ekoizten den esnea identifikatzea berez abantaila da zalantzarik gabe. Behialde utzi dugu bere eguneroko jarduerekin, abereak larrera eramateko unea da. Hori, egunero egiten da eta ganaduaren ongizatea neurtzeko adibide garbia da. World Cheese Awardsen 36. edizioan, Bernan, Suitza, Idiazabal jatorri izeneko eta Artzai Gazta elkarteko 16 gaztandegik 22 sari irabazi dituzte. Euskal gaztak onenen artean daude beraz. Munduko gazta lehiaketarik garrantzitsuena da,
eta planeta osoko 5.000 gazta baino gehiago izan dira lehian. Euskadiko beste gazta batzuek irabazitako sariak ere aipatzekoak dira. Saridunen artean Arabako Laleze eta Larreako gazta-gaztandegiak nabarmendu dira, biak Artzai gaztakoak, supergol domina banarekin. Beraz, Euskal Herriko gaztak arrakasta izan du berriro nazioartean. Jon Arenaza 18 urte besterik ez dituen abeltzain gaztea da, eta berak eta bere aita Anderrek Atxurdin sendiaren ganadutegia gobernatzen dute Mendiola auzunean, Eskoriatza eta Aretxabaleta artean. Euren abereak gizentzen eta zuzenean saltzen dituzten abeltzain bakanetakoak dira. Duela hainbat urte inguruko arategietan saltzen zuten, eta gaur egun Barakaldoko Rikardoren arategia da haien bezerorik onena. Artalde txiki bat izateaz gain, Piriniar arrazako behiekin egiten dutelan duela 30 urtetik gora. Ukuluetan dauden abereak urtebeterekin edo eramaten dituzte hiltegira. Jana oso garrantzitsua da abereak gizentzeko orduan. Honei emuten dut zau pentsua irinien, honek dauko hartua eta garagarra, garixa, dana triturauta. Eta hori, bi pentsu mota daz, granulaua ero irinekoa, eta gu normalien ibiltzen gara honekin, txalak eta ondo gizenketan die, grasa ondo hartzen daue, eta karnizerua gustora dau, osea, hori, honekin ondo. Eta gero emuten zau pentsua eta etxien itxen duen belarra. Bueno, hemen dauko gizentzen dabitzen txal batzuk, hau da sekorretarako ekarri duen isko bat, baina bestiak hori, gizenketan dabit. Oin arte gondie euren amakin eta oindala hilabete bat sartu gauen ona barrura, eta bestiak jaio ziren aurreko urteko abenduan, eta eskinakua aurreko urteko urrian, eta hori ja urtebete dauko, osea, urtebetekin kentzen dugu karnizeruan gana, eta hori laster oingo hastien ere urrengoen kenduko dugu. Ganadutegi honetan erditzealdia luzatzea ezinbestekoa da, haragi hornidura ahalik eta gehien luzatzeko. Partua dauko batzuk udaberrixen, beste batzuk udan eta beste batzuk oin udazken negu aldera, eta hori da batez be, azkenien danak udaberrixen jaixo ezkero, gero kentzen die danak eta gero ez dau txalik kentzeko. Eta holan dau apura repartiru, eta batzuk udaberrixen, beste batzuk udazkena, negua, udan, eta guretzako beba hobeto eta karnizeru ondako bebai. Esan bezala, abereak gizentzen eta errapetik kentzean saltzen ez dituzten ganadutegiak bakanak dira. Gizentzen dugu hemen inguruen auzuen gara bakarra gizentzen, eta inguruen besteren badau, baina oso gutxi. Eta oin beste gauza bada gizentzia aurreko urtetik ona be asko igo da okelia, eta oin bueno, baina oin arte ez diegon gauzak oso samur, eta aitak betidan gizendu dau, eta horrekin jarraitzu zauen, eta oin be horrekin jarraitzen dugu. Arenaza sendiaren gainerako ganadua baserri ondoko zelaietan dabil bazkatzen. Piriniar arrazarekin nola hasi zen kontatu digu Anderrek. Ni hasi nintzen mutikotan zauzien hemen parda alpina ero suiza ero esate jakona, eta gero aitzak eta be zeukien nolan jarraiketako goa hundirik, eta ni hasi nintzen 25 urtekin, eta hasi nintzen Pirinaiakoekin, eta gustora. Badakigu ez dela arrasarik igual produktibidadien onena, baina defendirute gare. Ander aspaldian hasi zen arraza honekin lan egiten, eta pozik dago, ikusten baitu Jonek erreleboa hartu duela.
Alde batetik, posik, baina semia jarraiketako, baina, bueno, gauzak ez da oso ondo, azkenen gurtien mejora du apur bat, baina aber jarraiketan dagoen mejoretan da, gure behiko puruaz, badakigu ezilikela bizi, baina, bueno, poliki-poliki, bentsat, hau inguru hau apur bat garbi txukun eta txukun auki. Gaztea izan arren, Jonek eskutrebea du ganadurako. Betidanik lagundu du etxean eta abeltzaintzarako duen zaletasun handia nabaritzen zaio. Mekanizazioa ikasten ari den arren, argi du bere etorkizuna lehen sektorea dela. Ni ikasten nabil hemen Atxabaltan erdimaiako ziklo bat, ikasketak ukitzearen, baina niri bestela hau guztetak jat. Gu daukoen behiko puruakin ezin da bertatik bizi, baina gustauko jaten. Eta txiki-txikitxotatik ibilinaz aitakin laguntzen eta baserrixen, baina 12 urtekin ero hasi nintzen ni lanak itxen ni bakarri, aita lanien zauenien, eta ondo moldatu naz beti. Jonek Piriniarra abereen kalitatea hobetzeko lan egin nahi du. Abereen ezaugarri genetikoak hobetzen ematen du denbora gehiena. Batzuk igual zaten dago, ni udan kanpuen da zenien niri igual jat, bakoitza dauko bere gauza honak eta txarrak, neguen be gustora fatenaz txabolara lanak itxen, eta udan be, hemen kanpuen ikustia behiak eta etorri jaten emun eta oso politxa da. Eta gero hori, enaz konformetan edozen behikin, guztetak jaku mejoretan fatia eta poliki-poliki aber jartzen duen gure gustuko ganauak. Untxeberri mendiaren magalean dagoen lursail zoragarri honetan, behi ama batzuk, azkuntzarako txahalak eta azitarako zezena daude. Ukuluan ikusi dugun zezenak, laster ordeztuko du honako zezen hau. Guk urtien azten dugu 2 biai, aurten hori dago azteko, eta hori insemin hau eitzen dugu neguen eta barruen da zenien, guztetak jaku sekor berriren bat eta probetia. Normalien sekorra onirtzeten bada, urten dauko, honekin ibili gara goiez ja 4-5 urte, eta oso ondo pintau dugu, txal honak eta itzen dugu eta honekin gabitz. Urteko egun gehienetan mendian ibiliarren, otzandurik daudela ikusten da. Menditartasuna da Piriniar arrazaren ezaugarri eta balio nagusietako bat. Apirilan ataratzen dugu kanpora, eta zelai batzuk izten dugu bedarrak itxeko, gero neguen eta jaten emuteko, eta behixa bestela ataratzen gura zelai handi batera, eta egoten die apiriletik ustaiera ero hor, eta bestietan bitartien itxou bedarrak. Eta gero hori, faten gara aldatzen zelai, jaten dagoenien bat bestera, negu heldu arte, abendua hasieran, azaroa bukaeran ero, segun denporak zelakoa doi esan. Gernikan, Euskal Herriko Piriniar arrazaren lehiaketan ikusi genuen bezala, gero eta gazte gehiago animatzen dira Piriniar arrazarekin lan egitera. Haietako askok lagun taldea ere osatu dute. Kuadrilla ona itzen duan, lagun asko indu hori. Nafarroatik, Bizkaia, Gipuzkoa eta Ferixa fatia ilusinua itzen dugu. Beixekin fatia, baina gehiago da igual ikusteko urtedanien ez tozun ikusten laguna Nafarroakuak eta Bizkaikuak eta eurekin asteburua pasau eta posik eta ikustia gaztia Pireneik arraza gaitxik apostetan dauela eta hori. Jonek bere etorkizun profesionala aurkitu du. Piriniar arrazan bere zaletasun handia topatu du. Euskadiko lehen sektoreak behar duen belaunaldi erreleborako adibide ezin hobea da Jon.
Maderas Torrezar lantegia Orozkon dago eta zur industrian diardu. 1957an sortu zen Pago Makurren Gorbeiaren oinetan eta 1985an Orozkora aldatu ziren. Merkatuko premietara eta eskakizunetara egokituz, enpresa honek 34 belaunaldi ezagutu ditu orain arte. Izeba eta aitita hasi ziren 1957an. Pago Makurren lurrun makina bat erabiliz aritzak zerratzen. Gero, ona, auzunera jaitsi ziren 1955an. Hortxe jarri zen martxan Torrezar egur lantegia. Familiako enpresa. Gu 3. belaunaldia gara. Eta 160 enbalajeak dira. Gero, arotzeria, egiturak eta altzariak daude. Hori 120 edo izango da. Eta azkenik, tratamenduak, ziurtagiriak eta lehortegiak. Zura lehortzea oso garrantzitsua da sektorerako. Gotzon eta Jon Mikel enpresan hasiberriak dira urte askoko lanari eta aleginari jarraipena emateko. Prozesua ilusioz bizi duten bi gazte hauei esker, Torrezar lantegian beharrezko belaunaldi erreleboa aurrera doa. Oso harro gaude gure 4. belaunaldiaz. Eta gure aita eta aitita are harroago egongo ziren. Baita gure ama ere, taldeko akziodun majoritarioa baita. Ilusioa eta lana ekarri dituzte. Ondo prestatuta daude, esperientzia dute, eta gogoan ditugun proiektu berrietan jauzi garrantzitsua izango da Maderas Torrezar enpresarentzat. Lantegiaren lan hildoak arotzeria, egur termotratatua, enbalajeak eta biomasa dira. Enbalajeak fakturazioaren 160 dira. Kaxa guztiak pertsonalizatuak dira enpresaren fabrikazio guztia bezala. Kamioi bat enbalajez beteta abiatu da. Hemen, Gotzonek negozioaren atal horri buruz hitz egin digu. Hemen enbalajea egiten dugun pabilloan gaude. Enbalajea egiten duguna hemen gehienaz tuborako da, gaseko eta petrolerako tuboa, eta dependitzen du tuboa zertarako den, egiten dugu enbalajea kasak modu batek edo beste modu baten. Esportatzen den zurak NINF 15 araudia betetzen duela egiaztatzen du zigilu honek. Nahitaezkoa da produktuen bidez izurriteak zabaldu ez daitezen ekiditeko. Enpresa askok jotzen dute Torrezar lantegira zigilua lortzeko. NINF 15 norma, norma internazional bat da, egurra esportatzeko, egurra plagak eukiten ditu, eta paiz batetik beste paiz batera ez eroateko, tratamendua egiten dugu sekaderu honetan, eta tratamenduan 56 gradutik gora egon behar da zura bere barnean, 30 minutu baino gehiago. Eta horrekin lortzen dugu zura plaga libre ez egotea. Pabilioi honetan neurrira moztutako oholak biltzen dira. Baina laster biltegia hustu eta zerrategi bat jarriko dute bertan. Zerrategi berriak pinu enborrak erabiltzeko eta zuhaitzak mendian erosteko aukera emango die. Zirkulua ixtea da. Enpresa kontzeptuaren ikuspuntutik inbertsio handia da, baina beharrezkoa merkatuaren eskakizun berrietara egokitu ahal izateko. Hemen gauden lekuan da zur lehorra usten dugun lekuan. Zur hau zurgintzarako da, eta hau adibidez pinua da enbalajerako.
Hemen daukagun zura, sekzio batzuetan gordetzen da, gero mozten dugu gero embalajean lantzeko edo horrela, eta hemendik aste batzuetara hasiko gara hau desmantelatzen, aserradero bat montatu nahi dugulako hemen. Aserradero hori hurrengo urtean zehar egingo dugu inbertsioa, eta bilatzen duguna da gure autokontsumorako pinua moztea, eta gero ere etorkizunean nahi duguna da hori saltzea. Sekzio batzuetara gure bezeoak eskatuko dizkigute hori pinua eta enbalajea egiteko ere. Estatuan zura termotratatzeko 2 lehortegi baino ez daude. Kanpoalderako zurak tratatzeko teknikarik onena da. Torrezar izan zen instalazio hau abian jarri zuen lehen enpresa, eta zur enpresa asko etortzen zaizkie zerbitzu eske. Garrantzitsua da listoi guztien artean tarte bat uztea, temperatura zur guztira berdin iris dadin. Guk erosten dugu horrelako paketetan, eta orain ikusten dugun prozedura, 10 zentimetroetara uzten ditugu listoiak, horrela aireak, haizeak ondo sartzen da pakete barruan, eta prozedura efektiboa bihurtzen da. Azken finean, bilatzen duguna da, ohol guztiak kolore berdina izatea, eta bestela, izan daiteke, agian barruan ohol batzuk horidunak edo horrela geratu daitekela. Orduan, prozedura hau beharrez egin behar da. Lehortegian, Gotzonek azaldu digu termotratamendua zer den. Hemen dekogu termotratado kamera bat, estatuan lehenengoak izan ginen kamera hau ipinten, eta kamera termotratado egiten dugu egurrari balor añadido bat emateko eta exteriorean erabiltzeko garantia gehiagoekin. Termotratado prozesua, lehenengo pinuarekin adibidez, lehenengo 100 gradura igotzen dugu pinua, hor sekatu egiten dugu, gero 212 gradura eroaten dugu, hor termotratamiento prozesua egiten da, gero berriro 100 gradura jaisten dugu, gero hor humedade pizka bat sartzen dugu zurari berriro, estabilitatea hartzeko, eta gero ja horren aurrera exteriorean erabiliar da. Torrezarren lanik finena arotzeria da. Hemen altzariak enkarguz diseinatzen dituzte, sormen senari jarraituz eta lan guztiak pertsonalizatuz. Moduluka egiten dute lan, gero moduluak hartu eta behar den lekuan muntatu egiten dituzte puzle baten gixan. Torrezarren egiten ditugun lanak karpinterian dira guztiz personalizatuak. Adibidez, bezeroak etortzen dira eta eskatzen digute ohol batzuk edo strukturak egiten ditugu etxeentzako. Bezeroak eskatzen diguna fabrikatzen dugu eta 2 langile ditugu sekzio horretarako. Lanak hemen egin aldituzte, ala bezeroaren etxean bukatu aldira, ala tratamenduak edo hori linea honetan bukatzen dira. Eta azken finean, bezeroak eskatzen ditugunak edo horrela bukatzen dugu. Torrezar familia enpresa da, eta Gotzonek eta Jon Mikelek nahitaezko belaunaldi erreleboa ekarri dute. Merkatuko premietara egokitzen eta moldatzen dira. Horrez gain, tokiko egurraren alde ere egiten dute, lehengai guztien 190 lantegitik 10 kilometrora topatzen dute eta.